ihesi dabil Montako arentura ahaztu nahirik Aingeru Oarbako aingerua Ez zaite Nitaz ahaztu arren Ilargia iesi doa Neure pausuak idatu Ilargia iesi doa Neure pausuak idatu Bideska emeki Gaurrindua Beldurra Soro aldan Jarri dit eskua Aingeru Oardako aingerua Babakizu Harri pausuak nundian Ez baitut besteik ezer desia Ez baitut besteik ezer desia Ilargia emeki Gaurrindua Bideska lurretik ihesi doa Beldurra abenturak ahaztu nahirik Aingeru, Oardako aingerua Aingeru, Oardako aingerua Bueno, arratsaldeon, eskerrik asko, ona etortzeagatik, arratsalde eguzkitsu eta bero honetan. Hemen barruan sartziak ematen du tristura pixka bat, así que benetan, mila esker, hemen izateagatik. Garai batian, eta hemen garen hon ikuste dut edadez gogoratzen dugula ondo, nola esaten genuen, 40 urte eta gero hau. Orduan, kasi etzipenez esaten genuen, gaur egun esango genuke beste modu batera, ze 40 urte eta gero hau, gaur esan dezakegu ilusioz eta memoriakin atzera eginda, pozez gogoratu nahi dugula zer gertatu zen Poch bandaren inguruan. Eta batez ere, liburu honekin arituko gara gaur jolasean, ze liburu
Liburu honek gogoratuko digu zer gertatu zen orain dela 40 urte. Poch bandaura sortu zanean eta Poch bandarek zer egin zuen. Eta horretarako hemen mailan hainbat lagun ditugu, hasiko gara beste izkinetik, Santi Lapatza Gortazar, berak erru handia, kulpa handia dauka liburu honetan, ze berak eta beste batzuk sortutako argitaletxe berri baten eskutik datorkigu liburu hau. Zor zain da argitaletxe hau, eta bueno, hortikan hasiko gara, baina hori baino lehenago aurkeztuko ditugu beste maikideak ere, Jimu Iturralde, Poch bandaretako idazlea, gaur egun ere idazlea, noski, Jon Kortazar, liburu honen koordinatzailea, bera ere idazlea eta bera ere irakaslea, Unai Elgorriaga, idazlea, orain ere irakaslea, eta Bernardo Atxaga, idazlea, eta maixo handi bat. Eta askok esan dutenangatik, zu bai zarela erruduna, Poch banda honen erruduna. Baina Euskal langilea nintzelako eta... piztu beharko ditugu mikrofono Besteik guztiak. esan gabe, neburua pixkat famatzearen, esanen dut oso langilea nintzela eta orduan hori, langileak lan egiten du eta kasu horretan Poch bandan eta egin nuenik nire alegina, ez da. Hitz egingo dugu. Beste meriturik. Hitz egingo dugu horretaz. Langileak ere badira argitaletxekoak, Sortzain argitaletxe berri honetako adiskideak, lagunak, martxan jarri dutenak, eta Santi Lapatza Gortazar, Sortzainen izenean, zerbait esango digu, nola sortu zen proiektua, ze asmoarekin eta nola egin duzuen. Eskatuko dizut, hurbiltzea pixka bat mikrofonoa ez dakit piztutare badaukazun. Bai. Hurbildu, piztu, jarri zazu mesedez hori, horrela bai entzungo dugula danak. Bale, gu, argitaletxe bat, baina berez kultur elkarte bat gara. Osa, Sortzain kultur elkartearen proiektu editoriala da Sortzain. Eta azken finean elkartu ginen batzuen artean da liburuak gora egitea bera eta bar, eta horrelako proiektu bat antolatzen hasi ginen, ondala bi urte inguru. Eta, hasi zen apur bat, gehien bat ikusita liburugintzan da euskarazko liburuetan saiakerak eta gehien bat egoeratan dauden, euskal irakurle gitxi daude eta saiakera ere irakurtzen duten, igual nik pentsat esango nuke gitxiago zoritzarrez, azkenean material oso ona dago eta egiten da. Orduan, ikusi gendun zegoela hor, ikusi gendun aukera bat antolatzeko elkarrizketen bitartez pilpilean dauden gaiak eta jorratzeko proiektua sortu gendun. Izatez, hau lehengo liburua da, eta oso kuriosa izan zen, nik liburu saltzanean naiz Bilboko liburu den dagoen elkarren eta biztaz ezagutzen nuen, eta 2003an argitaratu zuen Bidebarrietarekin eta Bilboko Udalarekin Pot bandan inguruko liburua irakurri nuen. Eta entzundaz eta banekien zer zan, edo nortzuk ziren, edo nortzuk zineten eta, baina, lan hori irakurri ostean, hasi nintzen apur bat, interneten eta zegoen material guztia begiratzen eta sonartzen, eta handik eta egun batzuetara proposatu nion, begira. Aurkeztu nintzen, biztaz ezagutzen ginen, baina, eta aurkeztu nintzen, eta proposatu nion, bandagoen artean eta hurrengo idazle belaunaldikoen arteko elkarrizketa moduko batzuk antolatzea. Eta, geratu ginen bazkaltzeko egun baten, antolatu gendun, eta handik egun batzuetara etorri zan da, Santi badaukat ja ideia. Eta antolatu zuen berak, omenaldi, ikaragarrizko omenaldi liburua. Nik uste merezitako liburu bat dela, 40. urte hurrenean ez dakite egongo dan,
horrelako potbandaren inguruko lanik argitaratute, hori zuek jakingo zuen baino betu. Entzun dezagun orain, Jonek nola esplikatzen duen hortik aurrerako bidea nola egin zen. Bueno, arrastion, aldez aurretik eskerrik askona hurbildu zaren guztioi. Bueno, lehenengo eta behin, Bernardo, Unai, Jose Mari, Santi, zuoi, eta gero hemen zagozen guztioi, benetan eskerrik asko. Bueno, nola sortu zen ideia, bueno, Santik eta biok badaukagu hemen eztabaidatxu bet, ez? Santik baina eta berriro omenaldi hitza aipatzen dago, eta nik badakit neurri batetan omenaldi bat badala. Libruaren tonua tonu txeratxu bat da, ezin dut ukatu, ez? Baina omenalditik harago joan nahi neban nik. Beti garbi ukidot nahi nebala lan koral bat egin. Nahi nebala orkesta sinfoniko bat eratu. Badira hor zuen artean trompetak, Etxegoien jauna dago, Miren Aburmeabe violinista famatua, Javier Rojo, Iratxe Esparza, honek tromboia jotzen dabe. Nahi neban gauza benetan orkesta bat sortu. Elkarrizketak beharrezkoak ziren. Eta hor dagoz, protagonisten ahotsak egon behar eben. Bakotsak bere ikuspegia emon behar eban. Eta egia esan usteot entrebistatzaileak ere oso finak izan direla, ezta? Unai Bera, Arkaitzkano, Idoia, Jon Martin, Jose Fernández de la Sota, ni neu. Baina hortik aparte, ahotsak, ez? Jenteak nola ikusten zuen potbanda, nola ikusten zuen haien eragina, nola ikusten zuen haien lana. Orduan, eratu neban, gauza hori, orkesta bat. Potien historia, potien ahotsak, potien itzala, eta gero jakinda Bernardori alfabetoak gustatzen jako zela asko, potien iztegia, ez? Gai zerrendatxu bat, nire ustez potien garrantzizkoak diren gai batzui buruz, zerrendatxu txiki bat. Beti ere, reportajetik hurbilago, tono akademikotik baino. Reportajean eretzako importantea zan, bakotxak esatea nahi ebana, detaileak, zertzeladak, nahi badozue fragmentuak. Baina danak batera emoten da nik uste dut ikuspegi oso bat. Orkesta nik uste dut oso fin ibili dela eta esker eginda lan hau. Bide batez, esan behar dut, jente guztia oso eskuzabal izan zala eta bere lana debalde itxi da bela, ez? Neurri hortan, eskerrik asko parte hartu da ben guztiei, benetan eskerrik asko, lana izan da, eta badakit kariño handiz egindako lan bat izan dela. Zentzu batetan nire asmoa zen barri txiki bat egitea. Zuk esan bezala, hau ez da bakarrik potien historiarekin hasi, baina gero ahotsak, elkarrizketa hainbat dago, 6 partaideekin, potxe bandaren itzalak, sorkuntza, potxe bandaren hiztegiak gauza asko dago liburu honetan. Denboran gaur egunetik hasi gara atzeragoaz eta orduan zuen garaietara, zuen potxe bandako garaietara iritsi baino lehenago, Unairi galdetu nahi nioke, ze bera izan da elkarrizketatzaile kasu honetan, baina berare idazle bada eta potxe bandak ere izango zuen beregan bere eragina. Nola bizitu duzuzuk alde batetik hori elkarrizketatzaile izatea eta bestetik nola gogoratzen duzu potxe banda hura eta ze eragin izan du zugan? Lehen da bizi esan behar dut, Elizan esaten zana ez, nien hasi inoz etxera sartzeko, mezaizu hitz bat eta osatuko naz, iruditzen zaite hemen apurat sobra nauela, monstru hauen artean eta sortu zutenaren kerizpean, behar bada, izan ere nire gazte sasoian hauek ziren gure idoloak. Egia esateko gazte-gazterik genuen potx ezagutu nituen autoreak. Nik gogoan daukat eta hori ere eskertu behar da, gaur egun ezpaita hori egiten, esan duzu irakasle nahuela, eta gaur egungo ikasleek
batxillergoan Babilonia irakurtzeko hitzezko arazoak dauzkate, ez dute ulertzen, eta guk zorionez, goratzen dut 14 urterekin irakurri genituela irakasleak aginduta Sarrion Handiaren ipuin liburu guztiak, narrazioak eta bat auria, Farraldeko 14 urtekin ez lehenengo bupen. Gaur egun, behintzat gure aldean, ez dago hori bialtzeriko agintzerik, ez? Igual beste leku euskaldunago eta literatur saleagoetan igual bai, baina gurean behintzat agindu ziguten eta Joseba Sarrion Handia ezagututa eta Bernardatxaren gauzak eta orduan ulertu genuen, euskeraz ere, inalda, literatura ona, gustagarria, erakargarria, flipantea. Inalda, ez, ordura arte, guk oso gauza klasikoak irakurtzen genituen, eta, apurat aspergarriak ere bai, eta alako baten, heldu ziren hauek, eta 14 urterekin imaginatu, ez, olako ipuinak eta zoragarria zen guretzako, ez? Guk irakurri genuen obakoak atera eta orduan txe. Uste dut, 88an, okerespan atera zen, gu horrek geunden institutuan, eta atera eta urren urtean irakurri genuen obakoak, eta zoragarria zen guretzako, euskeraz egin alda hau, eta geuk ere egin aldugu, edo egunen baten egingo dugu, ez? Eta gero ja unibertsitatean, ezagutu nuen, eta ez nuen, banda honetan nire guztoko guztia ez den, ze gertatu zen hemen, ez? Da imaginatu, Santik eta proposatu zidatenean, elkarrizketa egitea, da gaine aukeratu, ez da hinik, nori egingo dioz, ez da hinik, ez nekien edozein egin da ere gustora, ez? Eta azkenean, Bernardatxairi egin nion, zoragarri izen zen, eta gogoan daukatze, oso kurioso zen, oso leku hotzean egin genuen elkarrizketa, kafetegi, hotel bateko kafetegi zerra baten, da landa guzti be, ostasun hori egon arren, elkarrizketa, nipintzat, akorduan hori aukatu zo, gozoa izan zela, eta asko sartu nintzela, eta asko disfrutatu nuela, eta hauza ikusgarri edo entzungarri asko aitu nituela han, ez da. Orduan, nitzako izan zen, amets txiki bat, ez? Nire gaztarako, nire 14 urteko idoloak bertatik bertara ezautualizatea eta eurekin honi buruz hitz egin alizatea, ez da? Zoragarri izan nitzako. Irakaskuntza sari garela, Jose Mari, zu 77an, zu irakasle zeinan. Bai. Ondarrun, ez da? Ondarruko instituto nintzen, bai. Eta liburu honetan irakurri dugunangatik, de milagro kasi zaude hemen, ez? Istripu arriskua horregon da bin baina gehiagotan, ez? Bilera haiek bukatuta gero ordu txikitan Ondarruko... Bai, bizimodu eroxamarra zan, netzako behintzat, ez? Bilerak eta danak hemen itezien, eta ni goatzen naiz goizeko 3-4 arte irauten gendula hemen, eta gero errepide txarraietan jun behar nula Ondarrura, zeurreko goizeko 8 klasea baineukan goiz eta arratsalde. Eta goratzen naiz, bidean hartzen nula, hemen hartzen nula Sarrion Handia, eta bakedan ore bai batzutan, Durangoa eraman, anutzi, behin baino gehiagotan Guardia Zibila gehatu bidean, hori nahiko normala izatezan, dana kanpoa, paretan kontra jarri, guk dana maleteroa eta aldizkarekin, liburukin, eta behin hau kontatu izan edo inoiz, Guardia Zibil kabo batek behiratzeu errebista, lehenengo alea izango zen bigarrena, batzuk eta Zonberzoz, pueden seguir. Zonberzoz, pueden seguir. Bueno, lehenago Bernardok esan du bea langilea zala eta egia da, baino gehiago behak zeukan energia eta kemena beti euki du, kristona, hoi da nik uste hitz klabea, langileak deno ginen, baino behak zeukan energia izugarria. Nik ebai garai hartan zertxo bai gehiago,
Horregatik esate dizu, ze gaur egun ez nuke egingo hemen gehatu afaritan eaten ez da goizeko 4 arte, jun, areaino, ez dakizorutan aliatu, goizeko 8 klasea, buelta eta horrela, ez? Baina beste hitz bat gakoa zen guk genukala ilusioa, ilusio izugarria, eta beste gauza bat zaletasuna, maite gendula literatura gauza guztien gainetik. Eta, bueno, nik uste 3-4 hitzoiekin esplikatzen dela pixkat nola hasi ginen, ez, garai hartan. Sarrinandiak esaten du elkarrizketan utopia batean bizi zinetela. Bai, hemen edozeinek esan dezake. Naiz eta arratsalde ona, hoxe baiez, eskerrik asko, hemen gurekin egoteatik. Naiz eta gaur abanguardiako gaiak eta aipatuko ditugun utziazue aurrena modu tradizionalean zerbait esaten, eta hori da behin. Eta harira dator behin halako jatetxe batian nengoela aldameneko maikoak korrikalari bati buruz aizian izketan. Eta nonbait, korrikalari horrek, egia esan, urtiak zituen da apustu gehiagiten ibilitakoa zen, eta azken batean kontu bazan nola erretiratuko dugu. Eta nola ze esango diogu erretiratu dain. Eta aukera entzuten, da aukera asko, tartian ibili zituzten, eta halako batean batek esan zuen, bazekit, omenaldi bat egingo zego. Eta ona etortzeakoan, oroitzapen hori etorri zitzaidan, ez? Legila ondo dagoela eta gogoratzia, eta egila da, ez dut zertan ukatuik, ez? Beti, batez ere, normalean inorkeztuelako behilanaren eskerroni jasotzen, eta guk eskerron bat jasotzea eta hori zalantzarik gabe, pozik gauteko modukoa da. Baina aldi beria maitere, esan beharra daukat, oandikan biziri gaudela, oandikan korrika saio bat egiteko asmoa daukagula, eta hemen sarreran gogatu dut eta aipatu diet nela unei horren arrazoi garbi bat badauka dela, eta hori da gure bandako 2 partaide, ez dut esango izenik, gaur egun dia guraso eta bere umiak oso txikik dira. Orduan horrek seinale du, ne ustez, oandikan mundu hontan daudela eta asko ibiltzeko esperantzetan. Hori aipatzen duzula, oraindik ere martxan zaudetela eta idazle kontu eta sari garela, Sarrinandiak esaten du momentu batean, bere ustez idazle kategoria hori postmorten izan beharko lukela. Ze ez da jakiten idazle noiz izendatu pertsona bat. Askotan liburu askok ez dutelako aguantatuko urte batzu, jende askok ez ditulako gogoratuko, ahaztu egingo ditulako, bai liburuak eta bai idazleak. Hau zen, esateko zuek ez zaituztegulako astuko, ze hemen zaudete, eta potxe banda euskal literaturan badaukala bere tokia eta bada gauza importante. Nik uste eta astu izango gehala, ez? Hoi bioikasarez ondo esatezun bezala, ez pagaitu uste zuzenian azten eskolara eramango baituzte, eta bioikasarezek esatezun, badakizu eskolan egotea da astu izateko beste modu bat. Orduan nik uste dute, ez da Jose Maritora dezi pentsatzen du, baina niretzako idazle izatea da lan bat egitea, eginkizun bat egitea, ekintza bat, goizian jeki eta mailan jarri eta hasi pentsatzen eta zer egiten ari zaren. Nik uste dut lan guzti bezala dutela bere denbora eta nik enuke esango gero zer dan, ez dan, ni behintzat azken aldi honetan enaiz oso zer galdera horren zale, nahiago dut, esate baterako nola. Hori da, nik egunero neburuari egiten diodan galdera, ordun ere eta gaur ere da nola. Nola egin aldizkari bat, nola bukatu atal bat. Umentzako poema bati ze giro eman, nire arazoak batez ere nolatasun horri buruzkoa dira. Eta orduan, zer dan idazlia
Euskal Herriarekin gauza bera pasatzen zait, ez eta inbeste ardura zer den Euskal Herrian, batez ere da nola Euskal Herrian, nola biziko hemen, nola lan egingo dugu hemen, nola elkartuko gara hemen, nola. Bueno, ni nolaren aldekoa naiz, ez da Jose Mari zeren aldekoa den. Nik uste esaldi hortan Sarrionaindia izala hizketan maiuskulaz, ez? Idazlea famatuak, tuko die geroako, eta ez dakize baino gu. Ni behintzat ez nahi muitzen nolako maiuskulatan, beti muitu izan duzait. Zaletasun baten barruan, minuskulaz, esan nahi dut, hor liburuan esaten dut, nik uste poten biltzea ondo egon zan, baina bestelare idazle izango ginen seguro, ez? Alkartu ez alkartu, lehenagotikan baginen idazleak eta gaur egun ere 40 urte pasatak gero idazleak, ez? Orduan, netzako da bizitzeko modu bat, mundua ikusteko modu bat, eta ez dut pensatzen noiz aztuko nauten, edo bihar, edo etzi, baina hori niri zait inoiz inporta izan da. Nik uste Sarrionaindiari ez dare, baina, bueno, aizan ez dakizeineke galdetako zerbaitekin, da pixkata izan maiuskulaz kanonei buruzko idazlei buruz izan pixkatez. Behar ez da olakoan nik uste zaiola gehiagi inporta oan esango baliote ba. Bihar bertan zure obra ez da gertatuko, baina aztuta izangoa bihar ez bada etzi. Bueno, esango duke, aurrea. Esan nahi dut, aurrena zuek ere, mesedez, ez utzi, hemen, ez izan errespetoi veteranoi. Alde batea burura etorri zait, Sarrionandiak agian, ez da genola, zer zeukan berak goguan, seguru asko euskal idazleak, euskaraz idazteatik, ez zutela onarpen sozialik. Ez dela onarpen sozialik, eta deno dakigu, ezpaduzu besteak, ezpaizu zuri, espilu horrek, ezpaizu itzultzen zure irudia, esango nuke zure izatea meheagoa dela, da aulagoa dela, ez beti gaude besteak zer dioen bizigea bestearen begiradan bidez. Eta hoi ala dela, nik era askota nahi bizi izan dut. Esate baterako, hemen zelaieta dagota, goatzen naiz Gabriel Arestiri buruz esango du nun. Zera jende hori ez dagoan, herriak liburu dendan. Eta herriak liburu dendan zeola nik zerbaitetik aipatu nun Gabriel Aresti. Eta oso ondo goazen naiz, bertako Ugazabandriak begiratu, ni baino txikio bazen, baina ala eta guztiz egoitipera begiratu zidan, eta esan zian, Aresti, baina gu eskatzeko poeta data. Orduan, esan nahi dut, onarpen hori arena eta gureak ez du zei ikusi. Guk ematen diogu beste balio soziala handiago bat Arestiri kasu honetan. Zesanik ez beste euskal poeta askorekin baita ere, eta asteretan eta zaitun bukatuko de kontua, Lauaxeta, ez da? Eta Lauaxetari buruz badago aipamen bat, baina izenik aipatu gabe, Hugh Thomasen historia liburu batian, eta halako batean esaten du Hugh Thomasek, zatikan ezan Gernikako bombardaketaz gehiago hitz egin be momentuan, eta esaten du, nik uste ikatuta zeudela. Pensa, esaten du, da Christian Bernier, Le Petit Giron bordeleko gunkariko kazetaria, bazi joan Gernikara, eta berarekin zijoan Gida, fusilatua izan zen. Berarekin zijoan Gida, zan Lauaxeta. Egia, Hugh Thomasen begiradan, gizartearen alde horretatik, Lauaxeta ez da kazetari batekin dijoan Gida baizik. Orduan, gurezako berriz, Lauaxeta, eta guk ematen diogu oihartzun bat, guk ematen diogu erresonantzia bat, eta agian gure garaian, nola sukaldaran guztik eta egin zituzten gure aurrekoak, nik uste, guk benetan, ez dakit Pot bandarekin, baina bai Henry Bengoarekin, eta nik uste orduan behintzat hasizala onarpen sozial hori da, esan idazlea naiz eta aurrekoak ez begiratzea goitipera eta esan eskatzekoak ginela, ez? Hortikan aurreaz gendula izaerarik idazle bezala. Uste dut, agian, Joseba Sarrionandiak hori esan nahi zuen, ez dakit. Behintzat esan zezaken hori.
Liburuaren hasiera elkarrizketak dira, zuekin egindako 6 elkarrizketa. Hoiek liburuan irakurriko ditugu, irakur ditzakegu, baina pintura bat osatuko bagenu, Poch bandarekin eta garai hartako bilerakin eta, pintura hori nolakoa izango litzake? Ze kolorekin, ze motatako pintura, nolakoak zineten, nola pintatuko genuke Poch banda? Esan nahi zu, garaia o persona gu? Garaia, pertsonak, hola, kuadro batean ikusi beharko bagenu. Bueno, nik esango izut, garai haiek kanpoa behira behintzat netzako oso ilunak ziela, Bilboa etortzean netzako zen. Garai ilunak zien, Bilbo bera itxusia zen, zatarra zen, istiluk zeuden kalean, giro euskera aldetik etzan bat ere ona, giro literarioa are okerragoa zen, eta ni kontuatzen naiz orduan etortzen itzela, guztua etortzen itzen, kide batzuk aurkitu nitu, nire gustokoak, nire zea literatur zaletasun horrekin, eta oso pozineon alde hortatik, baina giroa eta ni goatzen itzen badauka zeak txirritak berso marabilloso bat, nik uste, bueno, netzako marabillosoa da, ni beti horrekin identifikatu naizelako, gehien, aukeratuko banu lerro bat euskal poesia osotikan, txirritaren zau izango litzake, eta nik gara hortan hori bizitzen nun, eta dio, batzuetan nahiago nuke hemengotarra ez banitz. Hau da, etortzen itzen, eta esaten nun, giro hau, kaleko giroa eta etzan erea. Nik ez duen aurkitzen, nik goxo sentitzen itzen babeslekuik ez baldin bazan literatur gure kideon ze hau, txoko hau, lertzezu? Eta, bueno, orduan hasi nintzen oso gustua etortzen honea, eta ikusten nun hor giro bat, irla bat bezala ikusten nun, giro harta, gu ginen irla bat, ez hobea, ez txarragoa, baina, bueno, ikusten nun zerbait egin zitekela euskal literaturaren munduan gure apaltasunean, horren uste esatetela beti esaten nun, gure Arestiren aitaren etxea defendituko dut ondo dao, hoi ja ematezun garai hartan politikoki eta kaleko politikariek eta konponduko zutela hori, baina nik esaten gozen lehioak irikitzea, pixka eta ireztatzeko barruko kiratxu, esan nahi dut kulturaldetik, literaturaldetik, ez? Orduan, ni beti eukin nun hoi, kanpoko literatura honea ekarri behar zala, berrituin behar zala, giroa zen itogarria, nikola ikusten nun. Eta bestaldetik guk kideok biltzea eta zanetzako arnasa hartzea. Orduan, bi gauza horiek uztartu ditut pixka zure aldera erantzunez. Eta zuk nola pintatuko zenuke, Bernardo? Ni nahi dut baita ere gure kidia hemen hitz egitea, ez bestela, bai, esan bat ze horrek, Bai, bueno, ni botileroan nintzen, nintzen horre, titularra. Ni Poitxan sartu nintzen Jesus Etxezagarragari esker, eta berak eroan ninduen olako batzarretara, da nik ez dakatain oroin bentxarrik, zango itzut, nik egia zen tertuliak oso gogo honez gogoratzen ditut, egia esateko argitasunez. Barruko giroa, ez esan dut kanpokoa. Bai, bueno, orain nik barrukoa. Egia esateko, nik Kantabriko nenitzen hortztean inoiz egon, hemen bueno, lauko kaleku nagusi egon zirela, bar Kantabriko pasatu denaz, daia uste dut ez dagoela. Arreaga Antzokiko restaurantia, nik gehien batetan ara joaten nintzen. San Antonen parean dagoen eskina egiten duen taberna, El Bizkaino edo uste dala, hori badabil, oraindik. Eta gero, Bilaria eskalean beste ofizina batetan ere bildu ginela uste dut. Gehien batetan, Arreaga Antzokiko restaurante gura gogoratzen dut, kroketak ere bai, ensalada eta kroketak, plater kombinatua. Eta nik uste dut giroa miresgarria zen, niretzako miresgarria zen.
Liburuan, uste momentu batetan kontatzen dut, handik, urrengo egunean, berdez liburu dendara, liburuak erostera, ez? Orduan, barruko girua nik argiz beteta ikusten dut, eta batez ere elkarrizketaz beteta, ez? Eta ganera oso jente desberdina bilen. Ez ginen bakarrik euskerara arituko, euskerara lerratuko ginenok, gazteleraz idazten ebenak baziren, oso estetika desberdinak ziren, hor oso eskuzabala izan zen. Iñaki Ezkerraren poemak, garai hartan Iñaki Ezkerra izango zen, baina Iñaki Ezkerraren poemak bandaren aldizkarian argiteratu ziren. Ez genuen denian asmatu. Bueno, horregaitik esaten dut nik, poch banda izan zalaik librista bihotzaren, alambrearen ganian ebilen banda bat, ez? Orduan, inok ezek izan zer gertatuko zen. Eta han, egoan, batetik elkarrizketa, eta bestalde batetik eskuzabaltaz ikaragarri handia. Eta gero Bernardok esan da bena gizartearen zer hori, nik uste pot tropikalarekin egin zala, ez? Ze gogoratzen dut adibidez, bat-batean gizarteratu zen, esaldi bat izan zala pot tropikala, eta bat-batean Euskadi tropikala, ze hango udak izan ziren, uda benetan bero zapatxuak, eta orduan jenteak esaten zuen, Euskadi tropikalean ginela, eta orduan pot tropikala lehenagotik etorren esaldi bazan. Nik elkarrizketa gogoratzen, elkarrizketa eta literatura, eta hor, Jose Marik lehenago aipatu da ben literaturzaletasun hori, maiganean egoan momenturo, eta oso gauza desberdinak irakurtzen ziren, ez? Hori izaten duzuna lehioa zabaldu eta beste literatura batzukin harremanetan jarri. Pot basan aldizkaria, hau ebere esan gure dut, pot basan aldizkaria, pot basan han egiten ziren tertulia giroa, baina pot basan baita ere egileek egin zuten biblioteka. Egile bakotxak bere biblioteka propioa zuen. Adibidez, Madrileko poesia aldizkariak Pesuari buruz egin zuen alea, zan, ale bat, guk bedeinkatu egiten genduen ale bat, eta horren moduan gauza asko, nik uste dut Hiperioneko lehendabiziko libruak irakurri genituela, Bizorrekuak, eta gauza asko irakurtzen zirela garai hartan. Zuritzen da. Nik gogoan hartu nahi nuke orain hiztegilaren metafora edo, ez, eta gure eginkizuna edo hobeto azaltzeko, eta da, nornai kontuatzen da hiztegi bat zabaldu da irakurtzen duenean horri bakoitzean daudela ez dakit 5, 7, 10 hitz erabiltzen ez dienak, aspaldi galdu zienak, eta esango nuke, irudi bat nahi baldin bada jarri, ez dakit pixkat iruditzen zai beti diala alako insektuak balia bezala, ez dakizu galdu dute bere gai organikoa eta dia bakarrikan azala. Eta hitz horiek ez dute ezer esaten, ez. Eta kasu askotan, hiztegietan diotez, hitzak ez dute ezer esan nahi ze atzean zeukaten mundua joan delako. Eta orduan tresneria esate baterako, tresneria hori ez da erabiltzen, eta beraz hitz horiek daude hiztegietan, baina ez dute ezer esaten, ez dute ezer adierazten. Zailagoa da, noski, hiztegi bat egingo bagenu literaturarekin, hori da, literatura hitzekin egiten da, eta beraz hor lotura dago, eta egingo bagenu baita ere, araxe konturatuko ginateke, batean ez da hain nabarmena, ez da hain erabat desagertzen atzeko mundua, baina zeituen konturatuko ginateke tonu batzuk zartu egin direla. Zeituen konturatzen, edonor konturatzen da, persona bat entzuten duta tonua zarra da, edo esan dezagun edo txisteak, esate baterako, egiten du txiste mota bat, eta esaten duzu, ze extemporaneoa den, ze galduta, zer esan nahi, eta baita ere poema mota bat, eta metaforizazio mota bat, jakina, atzeko mundu hori, beti, erabat, eraldatzen nahi da, metamorfosia handi batean dago, eta orduan noski, horrekin lotutako hizkerak eta ere, aldatu egiten dira eta batzuk gelditzen dira bazterrian edo esan nahi gabe, insektu horiek bezala materia gai organikoa galdu dutenak, ez? Orduan, bukatzeko, guri azkar esan da, ze egokiera suertatu zitzaigun. Nik uste bateko sortu zitzaigun, esango nuke literatura
katolikoaren lenguaia edo izkera edo moduak, estiloak, metaforak, horiek denak hemen zeudela esanaiik gabe edo esanai oso gutxirekin. Zakit, García Trujillo nerekin konforme egongo dan, baina hau nik ala sentitzen nun. Ez dut esanai horrekin literatura katolikoa hemen bai, baina kanpoan ala zenik, esate baterako bistakoa da, segurazko mogeak oandikan irakurtzen da, eta badu zentzua, edo zesanik ez, Flannery O'Connors, eta egile katolikoak badira, baina baita ere, ez ziren, normalean, ez ziren, nola esaten da, ez ziren apaizak, ez ziren fraideak, orduan beste ikuspuntu bat, orduan guri etorri zitzaiguna, eta esango nituzke izena, baina dela poetak zirenak, baina erabat bizitza inguruko realitatekin ondo egokitzen zienak, eta bakarrik balio zutenak, hoi gertatzen da, nik uste literaturan eta gertatzen da, hildako, barkatu, izkera horrek behar bada balio du gutunak idazteko, zergatik ez, edo etxean hitz egiteko, edo zergatik ez, ni neonek egin dut, etxeko bat hiltzen danean da, harentzako oroi garri bat egin dugunean, erabili dut, zahartutako, ez dakit, igual berririk ez dakitelako ze jarri, ez? Bueno, orduan alde batea uste dut hor gertatu ginelagu. Eta gero horren onduan zegoen beste, ne ustez, literatura bat, arekin eantzita etorri zitzaiguna, Euskal Herrian dudarik gabe, Gabriel Aresti, oain zeleietaztekin erekin konforme godan, baina Gabriel Aresti dator, erantzita aurreko zera horrek, apurtu iten du, baina gura aitaren etxea defendituko dut, bueno, gura aita zeuretan zaudena, esarizut hor badago alako atmosfera bat eta alako izkera antzeko bat. Orduan, nik uste agian guk sentitzen gendula, hoi sentitu iten da, zu idaztera zezea eta zezu hitzaietan ikusten inolako zure inguruko errealitaterik eta are eta gutxi hau mundukorik eta hala. Eta horretik nik uste bilatu nahi izan gendula, hirugarren zea bat bezala, bide bat bezala, noski lotuta munduan gertatzen nahi ziren literaturaekin, ez? Eta bukatuko ez García Trujillo eta zelaietan erekin ez daitzezen asarretu. Ze gertatu da urteak pasadienean? Urteak pasadienean, ni behintzan nire aldetik, nik berreskuratu ditut, bueno, Aresti beti, ni Arestiren disipulutza daukan nire burua. Baina beste horixe bat, edo Handima, eta Lizardi, hoi denak errekuperatu ditut, baina oso berezia da, ze muturretatik, eta esango dut azkar, bere esango nuke obraren alde txiki eta bazterreko bat dala, eta horixeren gutunak, diatribak oso modernoak dira, ez dira zahartzen, aldiz Euskalduna zahartu egin da, bistakoa da, ez? Eta gertatu zaitu hori, egile askorekin, eta hor erlean, eta bukatzen dut, hor txatera gendun horixek Ibarne Garairi eskenitako poema, bueno, poema hori da, hemendikan 100 urtera ere irakurriko da Irribarrez, eta da indarra dauka, eta espresibidadia, eta modernoa da, nahi bai diozu hola deitu, ez? Baina, esango nuke, gure aurrekoen obra ofiziala. Obra ofizial hori guretzako zaila zan hori, ez? Gure ganatzea, eta orduan, hor, zabuka esango nuke, batea eta bestea, aldan bezala, batzuk, itxungustuan, batzutan ondo, batzutan ezain ondo, hori egin gendu. Nik ala ikusten dut giroa eta gure egin gizona. Eta atmosfera. Eta 3 urte, iraun zuen potbanda bezala, ez da? 6 ale, aterazen duten. Liburuan irakurri dut, momentu batean taldea juntzala, ez dakit literatura eginkizunetan, baina behintzat gero afaritarako eta haunditzen, osea, hasieran irla bat zana, gero badirudi artxipielago bihurtu zala, eta hortik ja eskapo juntzala pixkat ardatzaren giro hori edo, ez dakit. Nola gogoratzen duzue? Bai, bueno, niri handikan harrigarria iruditzen zait.
kontuatzea 40 urte pasadiela, ez? Ni horrekin nago bueltaka. Eta egia esan, ni beti esatet, liburu bat idazten detela, gero ez eukitzeko horri buruz hitz egin beharra. Eta orduan baina esango nuke, poten sartu nitzela, ez eukitzeko bain horri buruz hitz egin beharra, ez? Baina, bueno, hori ezin da ekidin. Eta, bueno, bai, artxipelago bihurtu zala, bueno, alde hortatikan ikusita nahi baldin baduzu, bai, nik uste, bueno, bizitzak badula bere indarra eta bere bidea, eta entropiako esaten du, ez, kasualitatea izan zen gu seiok hor biltzea momentu batian, eta gero bizitzak esatezun, hoi poliki jungo zala desegiten, ez? Eta ala junda, ez, bai ideologia aldetik, bai idazteko modu aldetik, eta denetik, ez, batzuk mantendu dugu indar hori, baina beste batzukin, ez, Dena dela, han ikustezan batzuk ze joera zuten, beste batzuk ze joera, orduan ezkinen danak igualak, orduan garai hartan ere, ez, guztuak geunden, baina ikustezan lako batian etorriko zala. Baina, bueno, nik ikusi nun, aldez aurretik ikusi nun, ez duen traumarik sentitu banatu ginenean, edo esan nahi dut, bueno, igual artxipelagoitza ez nuke esango, baina bizitzaren legea izan zala, ez, elkartu ginen bezala banatzea, ez. Ez da egit, Jose, bueno, Bernardo nola ikuste unoi? Alde horretatik bakarrik esango dut, niri, personalki, izugarri interesgarria egin zaidala liburua, eta uste dut benetan, elkarrizketak erretratatzen dutela taldea, baina modu harrigarrian, niretzako harrigarria izan da. Esango nituzke, bueno, esango dugu, esate baterako, azkenekoa da, zuze horrek egindakoa, Ordorikarena. Gure impresioa ordun ere, Ordorikarekin zen, nola bait, marrazki bizidunetan bezala, tirantetik heldu barzitzaiola ez ezan alde egin, ez? Eta, oain irakurri, eta ikusten dut, ikusi nuen hasieratikan, elkarrezketa laburrena da, kostako zitzaizun, seguru asko, izugarri bi hitz ateratzia, eta horla, eta orduan, esan dut, orduntxe bezala. Eta, ez dakit esan, eta gero, iturralderena da, seguru informazio gehiena, eta hobeto, beha gogoratzen da ongienik, nik uste, hor ere ikusten da, ze arreta edo, ez da, bueno, eta Juaristi, Juaristik itzen du, beste planeta batetik, beste planeta batean dago, eta beste, nola esaten da, espazio untzi batian, eta, bueno, normala da, nik uste nuen agresiboago izango zala, gurekin daula, gero konturatu naiz ez, eta pensatu dut, honek ere badizkik urte batzuk, ez? Urteekin zehatu egiten gara, ez? Goxatu edo. Esan nahi dut, broma gara, ala eta guztiz ere benetan, eta Joseba Sarrendek hitz egiten duena, benetan da Joseba Sarrendek. Nik alde horretatik, liburu honetan, niretzako izan da, informazio oso ona. Eta, ez dakit nola esan, tajutu du guztion lekua, ez? Eta hola. Eta gero esan bardet, ez da ben batzuk hemen daudelako, baitere irakurri ditut, lanari eta buruz eta taldeari buruz idazitakoak, egin dituzten lanak, eta baitere, oso ondo etorri zait, baitere, nire buruan usteko, orduko giroaren marrazkia edo uste dut alde horretatik liburua pixkat harrigarria egin zait, ez da arrazoi du Kortazarrek esate honean ez dala bakarri behintzat zea bat, omenaldi bat, bada informazioa eta oso nik uste dut irakurri ezkeo pixka bat hiru begekin. Uste dut hor informazio pila bat da hori. Nik, esanen nuke, Jonen alde, Jon Juaristiren elkarrizketa euskeraz egin zela, egia da interneten bidez,
emailen bidez, baina berak euskeraz erantzun zuela, ezta. Eta gero esan, sentitzen du Bernardo, niri agresibo intzitzaidan. Da eskatu nionean, ia mesedez esaldi bat, edo beste finduko eten eban, orduan agresiboago jarri zitzaidan, da esan eban, baina nerekin, libroan ulertzen dut, ez dala horren besteko. Bai, hor ere, neurri batetan, badabilela, biguntxu dabilela, ondo dabilela. Sekretuak esan alba dira, eta bain Iturraldek esango du, ni baino beto daki behar bada, esango nuke gure talde hartan, beti kezkatuta zegoena, beti juaristi izan, ez? Beti pentsatzen zuen, guk ez genula onartuko bere ideologiatikan, eta guri egia esan, ez zigun batea jola bere ideologia, kasu hartan. Eta beha beti zeon kezka horrekin da, ez altzan nola, eta beha beti politikarekin ari izan, eta beha zan beti ikuste zitzaion, behar bazekin unbait politika zer zan, gu bagian artean, ez dakit, oso poeta ginen, oso literatuak, oso, ez dakit, Josemarik idea hori daukan. Nik uste gaur... gaur bere ilusiorik handiena izango litzakela onartuko baliote bere letra Espainiako himnoa izateko. Orduan hor ikustea, ze idatzi zuen, gizu Espainiako himnoak ez daukala letra ofizialik, eta orduan oain dela 5-8 bat urte, 6-7 idazle famatu Espainiako intzuten letra, eta tartean joaristi, eta nonbait ez zioten onartu, edo... Espainolegile izan zen. Espainolegile izan zen. Orduan, hor ikustea, bere evoluzioa garbi ez. Egia esan, hor pixkate hontzan zean, behare nik uste inoiz ez dara oso seguru garai batian hemen, eta garai hartan gehiago, nik uste ez zaukala seguro bere papera zen izan behartzun, bere rola hemen euskal munduan, ez? Eta, nik batzen naiz beak alde intzula, pot bandadez egin zala, eta handikan urte batzuta, deitu zian, beak eta Mariona Indiak sortu zutelako euskal editoria bat, eta zure tartean izan zinen umentzako eta aurrentzako eta alfagoara eta bai. Eta esan ziten egun baten deitzen dit, urte pasata, haizu, Jose Mari, eta John Juaristi naiz, zemuztak ize, eta editorial bat sortu dut, bai, eta nipesatu nuen, Madriden, ez, euskal editorial bat, eta nahi dut euskal literatura gaztena eta umena bultzatu, eta parte hartuko zuten, izan, hoize, guztua, eta ordu lehenengo liburu hasi ginen euskeratzen, eta goatzen naiz lehenengo liburu, Mariona Indiak, beak, eta gero zure sartu zinen hor, goatzea? Eta orduan ikustea, urte batzuk pasata gero aldintzunen, zeatikan orduan ikusten da, ibilizala urte batzutan, hemen gehatu aldegin, hemen bere zeatu, orduan oso inseguro bezala, ez, alde hortatik. Baina, gero ja hartu zuen ja indarra eta ja juntzan beste muturreaino, ez? Sekretuakin ari garela, gauza asko ez dira kontatzen, baldin badakigu letretan eta liburu batetan geratuko direla, baina hola lagunen artean kontatzen dira, erresago, eta ez dakit ze gauza geratu zaizkizuen esan gabe, liburu batetan esango ez dituzuenak, baina bai hola... Nire aldetik sekretuak eta batzuk egunezkoak diaz, egunez kontatzen ditudanak, eta beste batzuk gaubez kontatzen ditudanak. Egia esan, haure aitortu bara dago eta hortan utziko dugu, baita ere gure artian da gure taldekoak eta denok ere kontuk eman beharko ditugu, ez da egin nola esan. Idatzi duguna eta esan duguna eta hor gelditu da eta ez da, nola esan, ez
ez da, parriteko kontuik, ez da. Zata baterako, ez nahi zai ezer misteriotsuaz, ez, nahi esate baterako, asko kostatzen zait, Juaristiri barkatzea beak idatzizun Epistola a los Vascones poema. Eta hori nun idatzizun, eta nola jaleatu zuten poema hori, eta nahi oso gogorra intzitzen poema hori, eta ezin dut gainditu. Orduan, egila da, lehen aipatu duguna taldia, baina ez da, desberdinak zarete, eta bai, desberdinak ginean, baina nolabait nik uste, bazeola guartian ere, empatia gehiago, edo adiskidatu zuen gaiu gutxio, edo, hoi ere aitortu beharra dago, ez? Esan edo denuke eman nahi iruipena, gazte batzuk eta alako zakit, desberdina zineten, eta ordu bakoitza bere modura bai, baina gero horrek ondorio izan ditu, eta horrek testuak, esango nuke testuak sortu ditu, eta hor testuetan... Bai, eta, bueno, aipatu dek zeana Vasconesen zea hoi, eta nik daitze joten Cambio de Chaqueta, bere memoria liburua, Cambio de Destino, hor esatitu kristonak, eta gaina gauza batzuk gezurra dienak. Hoire egun baten kargo hartu beharko zaio. Oso fuerteak eta gezurra dienak. Ojo, nik liburu ditziot Cambio de Chaqueta, behar dituzun Cambio de Destino, ez. Zuk esan dezuna, nik beti esatet hemen autobiografia bat zinezkoa dela egitea. Erdia baino gehiago inberko zenduke isildu eta beste erdia itxuratu, desitxuratu, gezurra esan. Nahi esatiat, ez zuin behar inoiz zure autobiografia hemen inguruko garaiaiek eta ezinezkoa da. O dana kontatzezu eta ezinezkoa dalako. Edo itxuratzezu, erdia isiltzezu. Zuk dena bala badakazu eguneroko bat, ez? Bai. Eta pixka bat, neurri batetan satitxu batzuk argitaratu ziren, Ibai Zabal aldizkarian, ez? Bai. Memoria freskoena behar bada zebitakazu, ez? Bai, nik daukat, egunez egun daukat, izango ditu ja 20.000 horri, egunez egun, garai hartak, eta orduan esatizut, pote bandako egunekoa ni daukat apuntatuta, zein gendun maiatzak 3 arratsaldeko 8 dana daukat apuntatuta. Baina, Jose Mari, baina esan zazu baita ere gila eta da, batzutan noen dela 20 urteko letra daukazunien aurrian, kosta itzaizula ulertzia uzet, ez? Orduan esan nahi dut, kosta itzaizula asko 20.000 horri horiek ordena gailura pasatzea, ez? Nik beti nire ikaslei izan diet, azterketatan eta letra beti zerbait idaztezunen eskuz dala beste norbaitek ulertzeko ez zuk, ez? Orduan, nire letra txarra eukitzea beti iruditu zait tonton zea irudia, orduan nik nire letra ulertzen dut ondo. Ez bestra nire uruari tonto deitu beharko nioke, ez? Iruditu zait, zuk zure letra ez ulertzea, iruditu zait, esken muturreko zea bat, orduan alde hortatik ulertzen dut. Bueno, Jon Juaristikin imaginatzen dut ez daukasotela olako harremana handiri, baina beste hone arteko harremana mantendu da? 40 urte hauetan? Nik nahi dut gure albokoak ere hitz egitea eta ez dela ez dakipa. Harreman, beti bi daude, ne ustez bi alde daude eta bata da alde esango nuke personala eta psikologikoa eta beste bada alde objektiboa, esan gizuke gauza badala aurrean daukazun horrekin ez daukazu, nik ez daukat inolako errari, oso jende gutxikiko daukat erra momentu honetan. Orduan ez da hori, baina gero dago objektiboa dena, testua objektiboa da. Testuan gauza batzuk esaten dira eta zuk oik, esan izuko, en izango batzen, baina memoria liburu horiek eta oso hortagan hasiko bagina ordu bai puskatuko litzatekela harreman bestea ere ez, personala ere, baina batzutan utziken dezu hori. Beste hogin nik uste eta harremana ukidugula ez, denok, ez? Nik uste eta ukidugula harremana gure artean. Lokalizatzea gehien kostatu zitzaidana Manu Ertzia izan zen. Manu Ertziarekin nola aurkitu
bueno, esan lan zaila ere izan, ez? Azken batetan Durangon bizi da, baina, bueno, pixka bat kostatu zitzaidan, bai. Eta jonen alde esan behar dut, esan neutzenean, ja libro agertu da, idatzi eustan, bueno, bialdu hain betarinen, eta, bueno, arrezkero ez dut beste erantzunik izan, baina, bueno, interes hori izan zuela bai. Manu Ertzila zitzein barko genuke baita ere, izan zan baita ere, Euskal Herrian hori da esate deguna ez, arazoa hor zegoen, ustez, aipatutako ze hori ez, geneuzkala literatura modu batzuk, oso ahulduak eta horren aurrean erreakzioa. Eta egia esan, agian bereziena izan da Manu Ertzilarena, ez? Gero bera nolabait kruigen, ez? Okerrezpana, eskolan edo, eta sartu zen beste erabateko bide batean. Da nik uste berarentzako pikin bat, potxi buruz hitz egitea, segurasko oso aldapa gora egin zaio, ez? Egia esan bera oso beste erregistro batean mugitu da, pensa. Ez dut imaginatzen krubi potien, benetan. Eta nik uste dut beha erregistro horretatik abiatu zala, eta egin du bere poesia, eta ziote zerkentzen, baina esan nahi dut, beha urrutina. Arritu nintzen gu hemen hasi ginenen biltzen, beha zan poesia liburu bakarra publikatuta zeukana, hitzik aditzi idatzi dut. Eta, danak zea, eta beha ja liburu bat zeukan kaleratuta. Bai, eta... Bai, beha izan da pixkat, niguatzen naiz hori beste anekdota bat, urte pasa banda desegin da, alako batean idatzi ziten gutun bat, esan ez nola beha, nunbait talde hortan, krudiken talde hortan, eta hasi ziren biltzen Donostian, eta ez dakiz, eta pixkat ni inguratu nahian hola, hasi behar gendula, jimu, hasi behar dek grekera ikasten, eta esan, nik karreran, unibertsitatean idatzi nian, 3 urte grekera, handik milenean etzekian nun, orduan, esan nahi, beti ikusiet pixkat, pausua aldatuta bezala, hemen liburu hortan ere, poti buruz ez du ezer esaten. Itzeitu pila bat horri eta horri krudigi buruz eta zei buruz, baina gure garaiko horri buruz oso gutxi da. Ni hasi izan baniz bezala, esan ez dakit Athletic Bilbaoko sozioa naizela eta futbolea juten naizela igandetan. Esan nahi, horrek ze ikusia dauka, esate izue, itzein ezazu, poti buruz, garaiari buruz, eta astea krubik eta grekera, eta ez dakize. Orduan pixka nik beti ikusiet, eta garai hartan, pixkate pausoz aldatuta bezala. Koesio gutxiena zeukan taldean, behazan ikuste, juaristik askoz gehiago zeukan gukin koesioa eta indarra, eta hau zeon pixkat solte bezala, ez? Solte, eta egia esan Belaxe utzi zion etortzeari, eta Belaxe desagertu zen horrez, nunbait. Bueno, ordu bete ja pasatxo. Esan dezakete, potxen espiritua nire ganatuz. Zetu esan beste, eta konforme zaudeten, beste eragile bat gure, ez dakit nola esan, asmo haietan. Eta hori izan zen, guk nahi genuela benetan euskaraz idatzi. Eta Mateu esaldi arronta ez, nahi gedun benetan euskaraz idatzi. Ezan hola. Eta hemen ari gara jasartzen beste arazo, guaindikan ere hor dirauen arazo horretan, eta da, orduan deitzek erion simulakroa, doai maskara deitzen dionik, eta bar. Eta oso modu simplean aipatuko dut, eta gaina, erraz, ze maitatzen ditudan bi persona aipatuko ditut. Michelena eta Juan San Martín. Niretzat, sekulako, esan dut, gauza batzuk kolpea handia ematen izu, ez? Eta aipatu dut hemen bat, eta poema hori, Espistolos Baskones dela. Aipatuko dut beste kolpe bat, oso eraginkorra nire bizitzan, eta orduezkeo, erne nago horri begira, eta izan zen, Michelenaren gutun bat, Juan San Martini. Hartzen dut nik gutun ura, eta egiten bena ongo zan, eta irakurtzen dut. Querido Juanito.
querido Juanito. Eta ni pensatu nuen, Michelena, Euskal Zaindia, Juan San Martín, Euskal poeta, querido Juanito. Eta orduan pensatu nuen, hemen zerbait ez da ondo. Hemen zerbait ez da ondo. Hau, hemen kortina mugimendu hontan, hemen zehose dago izkutuan, nik ikusten ez duana, baina sumatzen duana. Eta gero deitu nion simulakro bat azera. Eta nik uste guretzako fede artikulu bat izan zala, hola esate baldin badago. Lehengo ezkera hartan. Esate baldin badago, gure fede izan zala, bueno, gu hor baldin badaude, gaude benetan. Osa, gaude zer nahirako. Ez gaude hemen alako itxura bat egiteko, eta ez dakize klase bat emateko, eta ez, gu gaude benetan. Gu idatzi nahi baldin badugu, esaten baldin badugu, euskaraz idatzen edula, euskaraz idatzen edu. Eta gero, juaristik esaten badago, erabakitzen magu, ez eta idatziko euskaraz, oso ondo, bego, ezak idatzi euskaraz, baina onartuzak ez duala idatzeko. Nik beste hori, Euskal Herria da kulturan, desango nituzke izenak horrela. Ni baino 16 aldiz abertzalegoak direnak, ateatzeitu azken urte horietan, liburuk, ni bezala dakite euskaraz, ateatzeitu erderaz. Eta niretzak hori, esango izuet, isildu barra dukat, zatekan fobikoa naiz. Ezin dut sufritu. Persona batek, dau izatia, halako ideologia bat, halako ze bat, bere karrerare alde horretatik handi joa. Dana hortikan etorri zaio, eta gero, behar den momentuan, esateu, ez, parkatu, aldatu ingo naiz, errekaz. Hori niretzako izugarri grabia. Eta gure kasuan, oain iruditzen zait batzutan gehiagizko agresibidadia, ne kasuan, biztakoa. Gehiagizko agresibidadia, baina nik esaten duana da, gari hartako feministak esaten zutena, nola ez gai izango, esaten zuen hemenko feministatek, ez gai izango agresiboak dauden kamareroekin, esaten zuen. Bueno, esan nahi dut, giro hartan, modu orekatuan eta apolineoan, egin zen ezaken zer, ez dut uste, nik egiten nuen, morru hartan eta hori, querido Juanito hori, ez zaitaztuko eundo. Eta nik uste guk hoi ez genula metitzen inola ere. Eta ez du sekula metitu, eta gu beti gure barnearreman guztia, dena izan da, kanpoan bezala, euskeraz izan da, ez da izan. Hori esan nahi nun. Bueno, seguru norbaitek zerbait esan, galdetu, komentatu, orduko oroimenakin ere jolastu esan, seguru norbaitek zerbait esan nahiko lukeela. Mikrofono bat badago, zerbait esateko, galdetzeko. Bitartean beste gauza bat, Jon, zuk jarri duzu titulua, ez da? Ekilibrista bihotza. Bueno, hor, Santik eta biok hemen peilikabi izan dugu, bat hau menaldi ez omenaldi, ni berriro, ez da hau menaldi bat. Hau da malarme, daduak bota eta aurrera jarraitu, ez. Eta bigarren nazan, Santik ez du ekilibrista bihotza jarri nahi, eta nik bai. Da, lehenko baten nine guaztizek esatuztan, zegaitik jarri dozu hori, geroz da inon asaltzen, ez da, bueno, Etiopiako bertso bat da, kalatxoriak, ekilibrista bihotzak, plurales, kasu hartan, eta hemen, singular eskarri berzen gendun bandarekin koordinazio egiteko, ez da. Hori, lehenago aipatu dudan, hau zan abentura bat arrisku utxean egindakua, eta gerokuak. Hirurogeita hamazazpian egiten da, frankismoa, oraindik franko ez, baina frankismoa oso bizirik dagoenean, oraindik pasatu behar dira beste aro batzuk oso gogorrak, herri honetan, oso gogorrak, 23 F famatu hortxe ere egon zan. Orduan, nik uste dut hau izan zala, badago Bernardoren beste bertso bat, ez da, abentura zale batzuen, abentura, ez? Eta orduan hau izan zala, alambrean ibiltzea lez. Literaturaren alde, euskal literaturaren alde, apostu garbi bat egitea, gerora ikusi da oso ondo, baina garai hartan, pot bandaren aldizkaria bera ere, behitu zelan egin zen, ez? Pot tropikala egin arte. Orduan, neurri batetan usteot izan zala arrisku bat,
ilusio handiz egindako bide bat, abentura bat, eta horregaitik jarri dut, ezta? Bintzat, badakizue, beti esaten dana poet banda jaio zen editorial bat egiteko, Zorzainekoak ja lortu dabe, ez da egitan betza, ez? Eta nik Zorzain lagundu nahi izan neban, ze Zorzainen ikusi neban, poeten egoan ilusio berbera. Hori izan nire egoan. Horregaitik da, ekilibrista bihotzen kontu bat. Bueno, bukatu egingo dugu, iruditzen bazaizue, eta nik bukatzeko memoria saritu gara, niri Ruperrek esaten zian memoria txarrekoa zala. Ez zeukan zu bezala gordeta... Ez dugu aipatu Ruperrek egin zula tarte hortan disko zoragarri bat. Hauzidan fora, ez da, 80 ateratako diska. Eta bukatzeko, Miren Agur zure hitz batzuk baliatuko erabiliko ditut, eta garbi dagoena, esaten du Miren Agurrek, zera da, memoriara, behinola bizi izandako tokiantzeko horretara bizitan goazenean, astamuka sartu goi garela sarri, topatuko dugunaz ez jakin, baina atera ikasiago ateratzen garela beti. Eta nik uste dut gaur ere ikasiago aterako garela hemendik. Benetan, Santi, Lapatxa, Jimu Iturralde, Jon Kortazar, Unai Elorriaga, Bernardo Atxaga... Eta zuri oso eskertzen dizut ondo gidatu baituz. Mila esker, benetan, Nik bai? eskertu nahi nizkieke bai bandako partaidei eta bai liburuan parte hartu duten guztiei. Azken finean, 30 pertsona inguru horrelako kolas moduko bat antolatzea, maisuak egindako kolasa da, baina benetan, eta aipatu nahi dituzke izen guztiak. Ze guztiek egin dute eta jarri dute beraien txintzelalak eta beraien hemen eskatuko guztiak aipatzeko. Orduan, bai hemen gerturatu zareten hori eskerrak bai aurkezpenera eta parte hartzea. Eta gero, bandako partaide, etorri ez diren bandako partaide bai Manu Ertziari, bai Josebari, bai Ruperri eta bai Juaristiri. Eta gero, beste guztiarik. Eta hemen adibidez, nik idatzi txiki bat prestatu dut, eta horietaz aparte, eraiki dugun mosaiko kalidoskopiko honetan, beste idazle, komikigile, kasetari, irakasle, itzultzaile, bertsolari eta kultura eragile batzuek jarri dituzten kolore bizi ezberdinak ere badaude. Eta bertan, Manes Agirre, Pedro Alberdi, Miren Amuriza, Arkaitz Kano, Iratxe Fresneda, Fermin Etxegoien, Jose Fernández de la Sota, Iratxe Fresneda, Jon Gerediaga, Maier Iondo, Felipe Juaristi, Ismael Manterola, Jon Martín, Joseba Martín, Miren Agur Meabe, Ignacio Mujica Iraola, Carlos del Olmo, Álvaro Rabeli, Javier Rojo Cobos, Iñigo Roque Guzkitza, Jose Carlos Torre, Garbine Ubeda eta Kirmen Uriberi. Eta danei mi esker parte hartzeagatik eta zuei eskerrik asko gerturatzea gaitzik. Santi, gauzatxo bat, hemen falta dira irudiegileak. Susana, Marine eta Malen. Irudiegileei ere, portada zoragarri hau egitearren eta barroko irudiak egitearren eskerrik asko. Onaino. Arratsaldeon.